alkatez nijo jantzita eta tokauzia festa biet, da esto guain txupinazoa otatzeagoaz. Guain txupinazoa otakau eta gero kuadrillakin ateratzea. Oso urduritasun handia da. Emozio handi daket, esto urduitasune bai, baina poza baita. Zure gorputzaren lurrian nire espalien artean zein goxoa den nire bizitza gazia gozatzen duen kanta zein goxo latu biolatu zein goxo latu biolatu zein goxo Festa. Pues gero barrakata jun eta zirriztara toborraneko bota. Ordiziako festa gozpatzen. Kuadrillan eguna da. Aiturrea gorrika eta gero kumargia barrakata. Ni horiotik, hemen kuadrillakat, eta horregatik urtero etorriten naiz. Goizian txupinazua eta gero buru handi, eta gero arratsalen bakila daude. Ordiziko festa, Santa Ana jaiek. Guain gozondo. Bestu eta ondo pasa. 50 piko, kasi denak ateagea. Ondo, festak dieta da movida asko. Ez dakit ez proba hau. Ona!
hasieran, pues, bazkaldu deula eta, bueno, txupinazo gota dutela eta egon geha erraldoiakin eta buru handikin, hor jolasen eta korrikan, eta jabukabanen torrilla bazkaltzea. 3 euro ordaintzen zenitun eta bazkaldu egiten zenuen. Eta gero, petardo gota, eta festatan, eta barrakata. Zaiko bena festetan zizatea. Harri petardo gotatzea. Wow, wow.